gizarte langileen artean ere prekarietate asko dago. Legeak ez du oso ondo adierazten zehatzmea zeintzun izan behar diren bere lan eskubideak, lan ordutegi arrunta baino askoz gehiago dira eta horrezegatik ba hemen gaude prekarietate aurka adierazteko elkartasuna eta bueno, eta beste elkarteak gurekin ere elkartasuna emateko. Ni emakume bezala sistema kapitalistak eta patriarkalak patriarkalaren ondorioak bortizki bizi duen pertsonan sentitzen naizelako nago hemen eta prekarietateak 11 aurpegi esaten dugunean lehenetariko aurpegietako bat nire buruan emakumearena irudikatzen dudalako. La exclusión social, feministas, gastes, antimilitaristas, trabajadoras del hogar, pensionistas y en general todo el movimiento popular. Pero todas nosotras con un objetivo común, contra la precariedad laboral. Garen guztiok bidean, kaleetan, herrietan eta auzoetan topo egingo dugu jendarte justuago baten alde borrokatzeko. JK irabazi arte. Gora korreskale. Gora! Zerbait usten banau niri harrituta guzti honek, eta zerbait usten banau harrituta korreskaleseko kideen partetik, da konkretuki lehenengo egin zuten greba, luzaroan mantendu zuten greba hura. Azken finean hor mugitzen gara gure biziraute hori eta gure duintasunaren arteko borroka etengabe batean. Hau da, dakaguna mantendu edo gerana defendatu, gure duintasuna defendatu gauzak aldatzeko. Gazteok prekarietatea lehenengo pertsonan bizitzen degunok Euskal Herrian ere ba, guretzat ere arnasgune bat da, ez horrelako ekimen bat, nun langile mugimenduaren indarrak adierazten den inungo zalantzarik gabe. Ha dejado de ser la pelea de las precarias, de los precarios, de las explotadas y los explotados por Movistar para pasar a ser la pelea de todas las precariedades que nos inundan las vidas, ¿no? Y por eso creemos que es importante, porque queremos que salga de Movistar hacia afuera, queremos juntar, queremos unir y queremos denunciar todas las precariedades, no solo las laborales, sino absolutamente todas las que nos rodean. Edo LH-etan ematen diren praktiketan ere prekarietatea bizi dugula, ez? Eta modu oso gozina. Orduan ezinbesteko ikusten dugu, bai gazte bezala eta Iruña herrian, ba, lekuzteguko antolakuntza bat eman beharko litzatekeela, garrantzitsua dela gazteon aliantza bat, ba, aurrera begirako alternatibak eraikitzerako momentuan edo eraikitzeko.